Euskadiko lehen sektoreak goi mailako prestakuntza duten profesionalak ditu. Elikakate osoan implementatutako jardute egokiak ezinbesteko tresna dira gure produktuen segurtasuna eta kalitatea bermatzeko. Foru Aldundiak, Udalak, Eusko Jaurlaritza eta Neiker, Azti, Hazi edo Elika bezalako erakunde publikoak modu koordinatuan ari dira lanean Euskadirentzat estrategikoa den sektore hau hobetzeko. Batetik, sektoreari Europako arautegira egokitzen laguntzen, eta bestetik, ikertzen eta berritzen gure produktua lehiakorrago egiteko. Elikakatearen lehen mailan egindako kontrolek sektorea sendotzeko balio dute, eta Europa osoari gauzak ondo egiteko gure konpromisoa erakusteko. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu.